erregarri, bai, behin, ez zan entrenamentu, baina Andoni Aierdekin hemen Lekuberrin entrenatzen eginela, probatzen, naizela, goiko posturatik eman zion, da bera beti da bui ateatzen duetako, da lurrea bota zen, holako ginez, da una isilik altxai hortik ez dago ez erreta, ez dakit, da. Totalki esan nola ategintzen. Bueno, ni goratzen naiz Iruinen ginenean, ez, hauekin ez, baina beste Iruñekoakin ibiltzen ginenean, ez bost ginela entrenatzen eta entrenatzaileakin pikatuta edo haserre puntu horrekin ere bi martxa inarazi zigutela eta... Hiru behatu zirela jokatzen, bai. Abiadura. Indarra. Nik ez toket, así que hoi aukeratuko nuke. Ez, nik kotxen juten izenetan, batzutan euskal musika, urrengon bat guni, berritxarrako, ez dakot, musika asko entzutet. Nik ere ez dauket inolako abestirik, baina bai kotxean azkeneko abestia entzuten duana, hori daukadala buruan, eta askotan ere geratzen naiz kantatzen, jokatzen duan bitartean, abesti hori kantatzen behin da. Nik usteet finalea joan nintzenen, hain orduri joan nintzen, ez dakit zen musika entzun duen. Nire gurasoekin joan nintzen eta egia esan ez nuen inolako abestirik edo naiz gogoratzen. Normalean bai jartzen dugula musika, baina batzuk, ez? Hitz egiteko edo nintzen haien gauzek haitzeko. Asarratzen nahi zenetan, saiatzen nahiz esan berren. Aldabe! Eta utzi dut talde batea, eta bai kabel... Katxiporreta. Edo botatzen dela, baina nikoan ere baten klenitzek ere esaten duela, ni oiu egin behar nuen baten gogoratu nintzela eta botan nuen. Horlakon bat, baina nulako dios esan nahi. Oaintxe aukeratu beharko banu, modu errez baten, baina gero egia esan modu epiko baten iraziezkeo, ja behin irazita, momentu itxar hori pasata, ja ikarrizko postasun izatu dara. Baina filmatu beharko banu, lasai eta errez. Lasai eta errezpasun. Bai, Iruñako Labrit bilotarekoa. Bai, nik ere Labrit aukeratuko nuke, baina hemen Lekunberrin ere ordu asko ematen ditugunez entrenatzen eta hau ere, honeire nahi ala ez, kariño hartzen duzu. Lenitz Galarza. Ez da egitegi esan, oaintxe berta, baina... Ostras, enuke jakingo, da? Enuke jakingo, esaten. Esan behar nun ladiz, baina asko baitak egoik, baina... Baina ez dakit egin esan. Paso. Hola, Sagasti. Lenitxin nire txikitako idoloa, hola izola. Aimar hola izola. Bipa eta bat behar ez detela botatzen. Eta nahi, isilik egoteko nahi. Nirea errepika ezina. Itzatekin, ez da. Pozgarria. Ez, besteik gabe, Opa maiope eta besteik gabe. Entrenatzea guazela. Bai. Eta animatu gaztek ere hau probatzea. Hemen probatu ituztela batzuk, ez? Batzuk udan eta probatu dutela, eta uste dut bainikoan badaudela ere gaztetxo batzuk probatu nahi horretan. Gauzera baliabidea jarri behar direla, gure esku ere alde batik.